Urumeako autobia Donostiako erdialdera iristen daia da, Martutene Amara zatiko kilometro erdia trafikoari ireki bait da. Zati berriak trazatu guztiz urbanoa zeharkatzen du kilometro batean zehar, Loiola eta Amarako auzoetatik barrena, Martuteneko biribilgunean hasiz eta Donostiako Bizkaia pasealekoan bukatuz. Astigarragako noranzko trafikoa 6. zubitik sartuko da autobiara. Gaurkoan irekitzen den errepide honek badu hobekuntza bat, nabarmena gainera, bere ibilgailuan ibiltzen diren hiritarrentzat, baino hobekuntza nabarmenagoa suposatzen du donostiarren bizitza kalitateari begira. Hain zuzen ere, gaur Loiolako auzoak ezagutuko du berrikuntza honen hobekuntza, baino epe oso laburrean datorren urtean bertan, ospitaletako lotura irikitzen danean, horrera etortzen den lotura hori irikitzen danean ere Amara guztiak ezagutuko du errepide sare honen ondorioz hobekuntza nabarmena. Zorroagako tunela 570 metroko luzerakoa izan da oztopo nagusia errepide berria abian jartzeko. Urumeako autobiak eta bigarren ingurabideak Donostialdeko trafiko arazoak nabarmenki hobetuko ditu. Ez dira arazoak amaituko honekin. Hemendik aurrera atasko berriak etorriko dira, tamalez, arazoak sor daitezke, baina nik esango nuke dauzkagun azpiegitura berri hauekin hobeto prestatuak gaudela arazo guzti horiei aurre egiteko. Ez dira amaituko, baina gu hobeto prestatuak gaude. Hori da guk administrazio bezala daukagun obligazioa, eta lurralde bezala daukagun obligazioa. Hemendik aurrera etorriko diren arazo berriei aurre egiteko tresna berriak eta egokiagoak martxan jartzea. Urumeako autobia Donostia eta Andoain arteko ordezko ardatz bilakatuko da, eta 30.000 ibilgailu aterako ditu egunean N1 errepidetik.